Donostiako Aldezarrean jaiotako aktorea, antzoki zaharra beti izan du bere inguruan. Lizeoan zegoenean sentitu zuen antzerkirako taupada. 18 urte beteta, urte horretan sortutako Donostiako antzerti eskolan probak egin eta bertan burutu zituen bere ikasketak. Ondoren, Gipuzkoako Foru Aldundiaren beka bati esker, Londresen aritu zen ahots eta interpretazioa ikasten. Telebista, antzerki, zinema, aurkezle, denetarik egin du, Olatz, Beobidek garai hartatik, eta denetan dihardu oraindik ere buru belarri. Bai aktore gisa, baita zuzendari lanetan ere. Telebistan, Flamingo Berria, Banan-Banan aur programa, Babel, Martin, Jaunda Jabe, edo Taitaren etxea bezalakoetan ikusi ahal izan dugu aktore lanetan. Baina aktore zuzendari aritu ondoren, telesai ezberdinen zuzendari ere izan da. Eskamak kentzen, edota Goenkalen 7 denboraldiz aritu zen lan horretan. Zineman, luzemetrai naiz laburmetrai ezberdinetan aritu da. Igor Legarretaren Ilargi guztiak pelikulan. Manuel Gutiérrez de Aragonen Todos estamos invitados. Oraintxe izan dugun Kepa Errastiren Maritxu laburmetraiean. Antzerki gintzan izandako ibilbidea ere oso oparoa izan da. Zenbaitetan bere konpainiarekin, David Mameten Oleana antzezlanean edo Infraganti eta Nomofobikak obretan esate baterako. Eta beste batzuetan berriz, beste hainbat konpainiekin. Jantjakarekin, Nacidos Culpables, edota Baibenekin, Acuestas con Murphy. Azken urte hauetan aritutako antzezlanen artean ere hauek topa ditzakegu. Zaldi urdina, Donde el hielo se rompe, Izotza apurtzen den ertza, La pecera, Manolito Gafotas. Lan guzti hauez gain, 2016an sortutako Sarean kateatuak, Nomofobikak antzezlana sortu zuen, eta baita bertatik ateratako webseriea ere. Webserien munduan ere barneratu da Olatz, aipatzekoa delarik 2018an sortutako Gutuberrak seria. Lanik ez datorrenean ere, lana sortu behar dela dioen aktore, zuzendari eta aurkezlea dugu. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Olatz Beobide. Kaixo. Arratsaldeon, eta ongi etorri Olatz. Arratsaldeon, Olatz. Eskerrik asko. Bueno, Olatz, saio honetan normalean galdera gehienak oianak egiten ditut, eta niri bat uzten didate egiten. Gezurra, bat baino gehiore iteitizu, Ez dakit badakizun gaur kafearen nazioarteko eguna dela, gure saioaren izena bigarren kafea dela, eta hilik babesten duela gainera tarte hau, eta beti galdetzen dugu, eta ez dugu beti nahi dugun erantzuna jasotzen, beraz, izan zaitez aske erantzuteko. Kafezalea zara, bai ala ez, Olatz? Izan naiz oso kafezalea eta azken boladan ja gutxi batzuk hartzen ditut, ze ikusten dut beste gauza batzuk ere on egiten didatela. Nahiko politikoki zuzena izan naiz. Bai neska, baino esan zen ez dakien kontrakoa ere. Egia da. Zandako guztia egia da. Bueno, Olatz, nik amaieratik hasi nahiko nuke pixka bat, joan den larun batean gaina aipatu genuen hemen Aulestin izango zinetela, Zaldi urdina antzezlanarekin. Kontaiguzu pixka bat nola izan den lan hori, hain arrakastatsua izan dena nik uste azken urte honetan, eta nola bizi izan duzuen berriz ere oholtzara buelta hori? Lan prozesua izan zen, nire lehen da biziko lana arte drama axutekin eta dejabukuekin, eta improvisaketetan oinarritzen dira, aria garbi daukate, gaia hasieratik lantzatzen dute, taldean erabaki dute, baina zuzendariak eramaten du beti bezala hola, ez? Makila edo lema, baina gero improvisaketetan egiten da lana, 2-3 erresidentzietan, denbora luzean egiten da, esan dut urte beti igual eramaten dugu, baina gote 10 egun, gero handik hilabete beste 10 egun, horrela goaz, polikinaka. Janari goxoak bezala, ez? Eta tartean, egoten zituzten beraiek ere, gero idazle lanak egin zituztenekin, bertsolariekin, Igor Elortza eta Unai Iturriagakin, Arrunbar zuzendaritza taldea eta bertsolariek egiten zuten guk egindakoa ondo jarri. Fundamentukin, dramaturgia borobitzen joan, bereziki azkenengo txara oso amantzutela beraiek horretan, gu lasai. Hau izan zan iaz, azkenan ja estrenatu genuen, emanaldi izugarri pila egin ditugu, izan da txoratzekoa, gainera egunero zelebrazioa zan, ez? Egunero jendez gainezka, jende asko ikututa, jende asko interesatu, horrema oso politia izan zen, martxoan denoi bezala etorri zitzegun etxera joatea, eta hala ere, nik oparia jasotzen jarraitu dut emanaldi honekin, ze hoiei esker da erte bat izan dut, gure lanean oso gauza zaila. Baita normala gurean kontratatu
alta baja. Eta horren erretea bukatu da, lanean hasi gara berriz, zorionez, eta ulestin, bertigo pixka batekin ez dugu bukatuko, berriro ere jarri genula martxan zaldia, ez? 2 eguneko entzaiuak, eta hortxe jarri ginean, obra oso fisikoa dalako gainera, eta oso taldea da gaude danak denbora guztien estenan. Eta guzti hori behar bezala eusteko, edo bentsat hori energia guztiak bateratzeko, 2 egun intentsiuk egin itun, larun bat ere horretan dana jarritzea. Zorionez, iritsi zen berrestrenatzeko ordua, eta haulestiko jendeak txaldo zaparrada batekin hartu gintuzten hasi baino lehen, eta horrek ere asko lagundu zuen, han gertatu zena, oso gauza berezia izateko. Eta oin esan dezakegu, martxan dagoela berriz ere. Eta aurretik badituzu emanaldiak dagoeneko bai, ezta? Zorionez, bertan bera geratu ziren ia gehienak, segia da baton bat, igual, zegoela kokatuta festival baten barruan edo, eta karo, hiek ez dituzte rekuperatzeko aukerarik, ez daukate festival urren urte arte, baina gehientsuenak bai etorriko dira, eta gainera berri batzuk ere agertu zaizkigu, atzo bertan sartu zen beste bat, horren badirudi hemendik gauenak arte 20 eta piko ditugula berriz ere, eta hori badakizu gurian dela, loteria tokatzea bezala estero, ez? Kalaxe gabiltza, pospozik. Olatza, ipatu duzu, Aulestian jendeak txaloartean egin zizuela harrera, hasi aurretik. Kultura kontsumitzailea gogo biziz da, hori nabaritu duzu, ez? Jendeak faltan bota zaituztela, jendeak behartzuela. Niri pasatzen zaidan, ez? Ni ere hasi nintzen kultura kontsumitzen, utziala, ez? Gogoratzen dut insumizuen pelikula ikusta joan itzala korrika bizian, ekaina bukaeran, orentxe bertan zuekin egon eta ondoren nijoa paseiko dantza festivalera, aipatu duzuen Amaia eta Zeberion arteko lan hori ikustea. Gustatzen zaigunentzat, altxorra da, ez? Eukitzia, gainera bizigian moduan, gauden moduan, ez? Pixka bat oendiketen hasiak, kezkatuak, beldurtuak, haserre, triste, inbeste gauza sentitzen ditugu, benetan kulturak niri beti zentzu horretan on egiten didala. Berdin du zinematik horri, liburatik edota. Baina zuzenekuak dakate gainera plus hori, ez? Ez dakit hor bizitzen duzuna, dirudien reala dela, ez da? Hain momentuan eta zuretzako egina dagoela, eta jendea zorionez, batzu badaude oaindik beldurtutak, badaude, batzu entzutei, haindik, baina nik uste polikinaka beldurrak pasatzen nahi diala, edo lasaitzen bentsat, badakitelako antzoki batean, zuek zenioten bezala, leku segurua dela, horietako berrietako bat. Zu aktore, zuzendari, arlo askotan ibilizea, eta gainazuk esan dezu hori, lanik ez datorreanean ere sortzeko prest, beti zaude hor prest. Nola bizi dezu hori? Egia da askotan ez, aktorei entzuten zaie, deiaren zai, baina zu etzea olakoa, zuk hor aurre aitezu beti. Nik uste dela izakera kontu bat, ni ere deitzen dautenean, atzo bertan deitu ziaten lantxo bateako, jakingo duzu horren berri ere, laister, eta subidoia da, batez ere danean, jende ezberdina, orain arte beraiekin ez duzunean lan egin, eta dialako aukera oso politak, ez? Eta gainera, oso luxua bezala sentitzen dut, aktore bezala joatea lanera, zezoa, dana dakate presuretzat, ari dira danek lanean, baina gero ere ni sortzailea, naiz? Eta nik uste hori ez dela bakarrikan, lana egin behar dela, bizigian gizartean, lanik gabe jaidakau, ez? Kontatzeko behar hori ere badaukat, eta orduan batzutan eskenik nahi ditut nire historia kontatu, edo nire erara kontatu, edo nire lantaldeak osatu, edo nire erronkak, webseriakin imantzidan olako zurumena beztu. Baina gero ez naiz ni bat. Badaude bakasu hortan realizatore bat, gidoilari bat, beste aktore bat, beti badago jendea, ez biltzen dana, profesionalak, buru belarri jartzen geanak, eta topera jute geanak, eta gero gainera gurekin beti lortzen dugu webserietan pentsa, gutaz aparte beste 20 pertsona sartzitugu salsetan. Nik uste sortzailea asko Euskal Herrian eta aukerak dira, ez diranak eta baina hori provokatu ditugu batzutan, txurrikituak garratzei ditugu da, haunditu egiten gara. Ze polita den, sortzaileen arteko elkarlan horiek eta esatea, ez? Gurekin beste hori pertsona, ez, datoz, edo beste inbat jende dago, eta lantaldeak osatzen dira, eta konpainia ezberdinen edo profesionala ezberdinen arteko elkarlanak gertatzen dira, eta, gure mundu kulturaren, mundu txiki hontan azkenean, denok dugu estima hundian ondokoa, eta joan den astean gurean izan dugunak ere estima handian zaitu olatz. Hemen badugu ezaugarri bat,
bigarren kafera etortzen zaretenean, ondoren urrengo asterako galdera bat eskatzen dizuegu. Baina jakinik nor izango den gonbidatua. Beraz, Oianak astean zehar eskatuko dizu. Baina joan den astean, gurean izan genuen, honako hau, nik uste antzemango duzula, nor den? Eixo, Olatz, bueno, aspaldi elkar ikusi gabe eta lehengo astean zinemaldian egin genuen topo. Eta, aukera hau baliatuz, pentsatuz, eta egia da lan pila bat egin dituzula profesional gisa. Eta, baina ez dakit, lantxo hauek izan diren, 80. hamarkadako aurreskulari txapelketetan aurkezle izatea baino garrantzitsuago. Kontatuko diguzu, mesedez, lantxo horiek utzi dizutena. Mila esker eta musu bat. Bueno, Jon Maia zen entzulea kokatzearren, galdera bota diona, aurresku txapelketetan aurkezle. Bai, hori oso gaztetatik egiteko aukera izan nun, amagoten zantzatxoitan sartuta ni nator kulturan jardun duten familia batetik, eta ama horri biltzen, txapelketetan eta lanen, eta orduan, nila aktore bezala inditzen lanean, Inglaterratik bueltatu berria, edo joan baino lehen ere igual, Zene guatzen ez oso gazten ditzala, eta dardarka jartzen ditzala, amak ere gogoratzen du, hankan eukala ora, baina gero mikrofona hartu, ala, salditan jana, animatzen ditzan, eta vamos. Bai, txapelketak, gero zeuden topaketa horiek iten zituzten ez, gazteenak, dantzari biltzarrak, eta jendetza bat egoten zanan dantzan, joatzen ez Tolosan bertan ere, ozen batetan. Jende pila, dantzari zugarri mordoa egoten. Oso gustora, bai, oso. Eta esperientzi politak, bai, nik uste dut, zuzeneko horri usteko edo goze hori piztu, edo asetzen zidaten lanak zidala, bai. Bueno, esan diguzu, badauzkezula gauzak esku artean, zinemaldian ere aritu zara solasaldiak antolatzen, nolako izan da lan hori? Bueno, horretan nihua azkenengo... Ui, Olatz, hortxe geratzego izoztu xamar. 6 urte baino gehiago badara matza. 6 urte dara matzat berarekin. Eta aurretik ja bazebilen. Bai. Bueno, lortzen dugune, Olatze behobide berriro gurera ekartzea. Aipatu dugulako, ibilbide luzea egin duela, baina orainik asko daukagulako ari galdetzeko. Eta honetan ez dakit hor erdi izoztuta geratu zaigun, baina berreskuratzen saiatuko gara. Olatz, entzuten gaituzu? Ez du Olatzeko oraingo entzuten. Segituan konponduko dugu hau. Bere lanen artean beste honako hau ere badago. Izotza apurtzen den ertza. Gu izotza apurtzen den ertza ikusten, eta Olatz izoztuta. Ondo ekarria. Segituan izango dugu gurekin Olatz, ibilbide ikaragarria, zuk gainera Oiana izan duzu Olatz zuzendari, zure ibilbidean zehar. Behin baino gehiagotan esango nuke gainera. Bai. Asko, behin baino gehiagotan, bai, balmendin izan nintzen bera ere hor lanean zebilenean, gero iaz berarekin egin nituen Donostiako musika eta dantza eskolarentzat bideo batzuk, instrumentu bakoitza ezagutarazteko bideoetan bera zuzendari izan nuen, eta gero zinemaldian ere 6 urtetan nire, solasaldiak eta koordinatzen aritu da, 2016an ere musik jaialdia berarekin aurkezteko aukera izan nuen, eta nik aipatuko nuke, Olatz oso goxua da, nik uste dut, ez? Berarekin elkarrezketan geundela hori ere nabaritzen dela. Oso goxua da, maitasun askorekin egiten du, pasio askorekin dena, eta oso erraz eta oso eroso jartzen du. Egiten duen guztian, nik uste dut, berak aipatu du lantaldea, eta berak egiten du lantaldea. Eta zaintzen du lantalde hori. Nik uste dut,
bai, oso gustagarria da berarekin lan egitea. Dakizu joan den asteartean egin genuela, halako erreportaje bat, Goiurik egin zuen. Crossover jaialdia edo crossover topaketa abia puntu hartuta, bazegoen hor alako Leia edo Friends eta Sex and the City telesaien artean, esan genuen, oso ondo, 80ko hamarkadako telesaien arteko talka oso ondo, baina gure mendera, etorri eta azken mende ontara ja mendea zitzegin dezakegu, eta batez ere azken hamarkadara, eta hor Goiurik ekarri zituen hainbat eta hainbat telesail, eta euskarazko telesaien artean ekarri zuen. Bi bakarrik aukeratu nituen, eta oitako bat? Balbemendi. Begira. Bai. Gustoko zenuelako. Bai. Eta bi denboraldi bakarrik izan zituen, eta pena ematen dit. Nik banuen sentsazioa olatzbeo bide hor nonbait ibilitakoa zela. Balbemendi, baina bota non gero geratu nintzen hola erdizalantzan, eta bai estatu dugu, hala izan zela. Eta goen kalen ere, hori 7 urte zuzendari, 7 denboraldi bertan, bai. Baina bai badu zerbait nik uste berezia, eta zein izangote da aipatu duen dei hori, ez da? Bai, hor utzi gaitu pixkat, laizzer jakingo duzu esan du. Sekretutxoekin. Bai. Haze sekretuak, bere lanen artean asko aipatu ditugunetako batzuk, eta besteen beste, baina oraindik ere etorkizunean gauza asko egingo dituenak, eta noski hor bada, benetan interesgarria zaigun hori, ez? Oraindik ez ustean edo sekretupean utzi duen beste hori. Kantu batekin, Dust My Broom, Bobby Rushing kantu txarronekin, egingo dugu horrela, azken minututan murgilduko gara, eta oraindik esperantza bat dugu, Olatz Biobide, hortxe dugu, telefonaren bestaldean dagoeneko, Olatz, arratsaldeon berriro. Kaixo, nik ikusten zaitu zet, baina zuek ni ez. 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 Orain bai ikusten zaitugu, baina tira, telefonoaren bestaldean oso ondo entzuten zaitugu, hor txotziko zaitugu, eta ari ginen hemen aipatzen, lehengoan Goiurik egin zituela, azken hamarkadako telesaien inguruko, olako aipamen berezi batzuk, eta euskal telesaien artean bat Balbemendi izan zen. Eta zerbaitek esan zigun, ostras, esango nuke Olatz Biobide zebiela Balbemendiren giroan. Bai, aktore zuzendaria itxunitzen hor, oso guztua. Gaina horregin nun, olako laguntasun edo kimika, azkenean kimika kontua da, ez? Gero profesional bezala batzuk, badukazu erraztasuna edo zaitasunak edo berdin du, baina gero daude kimika batzuk itizutela, klak, norbaitekin lotu dituzea, ez dakizu zergatik, zenik jabien nun ezagutu ere egiten iaia, eta, karo, Balbenetik ero goenkalera egin un salto, berari esker bere eskutik joan itzan batetik bestera, ez? Baina ezkein errazazan, eta ondo ulertzen genuen elkar, berak zeraman hori zuzendaritza, eta nien egoen, ekipo batekin, aktore zuzendari. Baina danean egon egin nun, guztia, begiak zabalik, eta gaina Balbemendi artikutzan egin genuen, oraindikan enbalsea zegoenean, ur hori zegoenean, ez? Eta egia daneko magikoa zala, rodatzea, zan pasara bat, ez genuen ez da koberturarik pentsa, horrelako unibertso propioa sortu bertzan, ez, grabatzeko. Produkziokoak ez dituzenen gauza honak esango, ez, ekare, dozen mugimendutarako, kasi ordu erdi egin bertzen handikatzen, eta gara sartu, ez, egia da, holako, ez dakit, bai? Gotorleku bat, ez dela naturaren gotorleku bat. Oida. Ikuslentzat ere hor giroa nabaritzen zen. Telesaietan webserietan ere lehen aipatu duzu, eta animatu zinen hor nomofobika, gutarrak, hor bide lagun izan zenuen beste lagun baten galderare bat dugu zuretzat. Kaixo, Olatz, Amaia naiz, bai, zure nomofobika. Galderatzo bat, nomofobikak telesaia grabatzen ari ginenean, zuretzat, zen izan zen grabatu genuen momenturik oberena? Era beste galdera. Txintxen, beste bat badu. Zer izan zen, zuretzako grabatutako momenturik txarrena? Eta beste bat, oraindik. Eta azken galderatxo bat. Zein da zure karreran interpretatu nahiko zenuken personajea? Zein da gehien gustatuko litzaizukena? Ufa, ez dizkizu hiru galdera erraz egin, Ez, zire bat errazak, ez esan. Momentu honen eta txarrenak askotan elkarte egiten dira, ez? Horri bildiginean, Peruren atar marabilloso hauek ere utzi zigutela beroien badakatea museo bat, ez da, han lehitzan. Eta nebile ginen rodatzen ikustu duzala, 5. atala,
Eta, izan zen balen esate genuna, ez? Jo, benetako eszenario natural horietan errodatzea, nomofobikak oso simple, txiki eta genuen nola errazen egiten genuen, oso zaila dalako webserie bat grabatzea. Eta hori denbora gutxiko gauzak dira, eta horren ondo pentsatu berra nola egin. Baina ja, horria, hasi ginen ja animatzen, beti bezala, eta ara jungina leitzara, frontoira, kalera, kobertura bidez egitzen biztoro hauen atzetik, ez? Eta jorre auki genuen inigo Aranburuk egin zegoen apaiztana, baina ze ondo egin zuen, horren jute ginen bere bila, kriston ondo pasa genuen. Eta horren bere gana jute ginen, esaten mesedez, badakizun ondagoen kobertura, zego ginen horrelako terapia bat egiten, da ezin genuen berez erabili. Oposatzen zen, etxagola kobertura, ez zara esategu apaizez jantzita, beltzez. Bai, badakit, eta horren bere atzetik, eta horren ginen mendipunta batera, eta mendipunta osoaz genuen, baina igo genuen, eta gure takoiakin, da gure piura haiekin, eta gero, pues, imaginatzen duzuen bezala, berak daukan konexio zuzena jainkoarekin. Eta mendi puntartan, berak ara non topatzen zuen bere konexioa, eta gu horrela, azkenengo planoan oso politia dala, txerren izan zen kontatu izudan angatik aizea, alapagora, zaila izan zalako. Eta utzi behar genuen mobila erortzen da, ostras, benetakoa mobila, bueno, zin. Baina gero, honen ere izan zen, zer oso ondo pasa genuen azkenengo plano, han sortu zana izan zen, bera jarri genuenan, posturetako baten erdi yoga egiten bezala, mendipuntan bere konexio propioarekin, eta bubilak bat, amailatani bat ebestari heldut, eta imaginatzen zu irudia, badago, serio badaukazute usteko aukera, aterki batekin eta lutzatzen, eta horrela bakizu, nola egiltzena pararraios puntu horrekin, konexio bila. Eta parra asko ingenitu, imaginatu kamara non zeuden, han behia, horiek izango zen momentu txar onenak, honen ere izan zen, azkenengo atalan jende guzti invitatu genulako parte hartu zuten aktore guztik, gehi besteen bat, eta oso ondo pasa genuen kutsa kulturreko gela oso abetetzen. Eta zer egingo nahiko nuke, joan beste gauzen honik ezte gustora, hain beste personaje irudikatzen ditut horrein dik ez egiteko, eta urrengoa proposatzen didatenarekin, esan dizuten sekretetxe hori, ja poezin hau. Eta urrengoak etorriko detanarekin ere, eta askotamet izaten da, klasiko bat, zakin hor, zakin nik. Uste dut oraindik asko dirala, egin neko nituzken erronkak, eta ja ipatu dut, ja ezaguna da entzuna izango duzu, segurazki, erdiaroan kokatutako gure Nafarroko erreinukoen horietako serie bat ere egin nahi dudala, eta ametsak asko ditut. Nik horri buruz galdetu nahi nizun, justu. Nafarroako erresuma eta historia horren inkurgo serie bat egin nahiko zenukela edo. Hori entzun dizu. Nahi dut. Batu horrein estiloko horretako bat, ikustituzuna, hain honak diran, ingles hauek seriak egiten. Baina gero ikustituzut, ez dago hain urrun, esan nahi dut edukia, hemen dago nahi aina. Egituzunak hartu egitezte, eta gero beraien lokalizazioak, eta oso inteligenteki grabatuta dago, gotu doro ez egigatzen zuen horreman zuten. Eta, zut esango bizpairu txokokin egiten dala, baina, hemen baditugu gure inguruetan, hainbat leku natural, egin daitezkeena, dekoratu natural egitara joan, jantzitegian ere hemen baditugu joiazak, errenteriako museo hori, jantzi museoan ibiltzenan Ramon, eta hainbat jende, oso asko dakitenak, egia esan, eta gutxikin asko egiten ikasi dutenak, holako agerretu gure inguruan, eta ez da erronka imposible bat. Nik uste dut hori poliki, Juan Berdanoitako amets asmo badala, baina ja taletxo txiki bat osatzen ari da, gogoak elkartzen, eta poliki egin behar diran gauzak dira, pilotu bat egin behar dalen da bizi, gero finantzaketak lortu, entzuten ditugu Netflix, entzuten dugu HBO, irutu segulan ahorra gola, errazabala, baina gero, hemendik hasita zerotik sortzea serie bat, ez da inain nola bapateko gauza. Orduan, ametsak alimentatzen jarraituko ditugu, eta polikinaka gauzatzen joango dira. Ziur baietz, bai. Kafea gustatzen zaioan galdetu diogu Olatz Biobideri, eta tangoa gustatzen altzaizu, Olatz? Barkatu, ze? Tangoa gustatzen altzaizu? Tangoa, tangoa irutzezek indarra handia daukala, bai entzuteko, bai dantzatzeko, bai dantza ikusteko, bai dauka hor zerbait, ez nik uste dagoela hor pulsio bat, pasioarekin, edo eta ere, izakiarekin, izakiaren existentziarekin hitz egiten duen zerbait dela, tangoak, bai badauka horrelako, fadoa ere ipatu duzu, musikak eta musika estilo askok daukate hori, horrela barrutik hitz egiten dugutela, barrutik deiadar egiten dutela, Ez dakit niko, Jana,
zu dantzari izanik, inoiz kontatu aldizut tangoa pixka dantzatzen dudala? Ui, enekien hori, Ez. hori lehenago esan behar da. Ez, hori horren bukatzeakoan dantzateko, dugu nahi badezu. Ados. Ba, Paris aldera eta Argentina aldera, bi espazioetara egingo dugu azken bidaia agurtzeko. Gotham Project taldearen Tango 3.0 albumean badago Rayuela izeneko hau. Hain zuzen ere Julio Cortázar idazlearen novelarekin bat egiten duena eta benetan kantu ederra. Tango elektronikoaren giroan agurtu egingo dugu Olatz Beobide. Mila esker eta batez ere Olatz zera esan behar dizugu. Hor utzi gaituzula, ez? Kontatu nahi ez duzun horrekin ikaragarrizko gobarekin. Lasaitze hilabete baten barri estrenatuta dago. Errez jakingo dugu. Oso zitza izangoa. Olatz, ingo dugu akaso ingo dugu akordio txiki bat. Jaki utzi gaituzun, hola gogoarekin utzi gaituzun, jakin minez utzi gaituzun, estrenatzen den giro horretan, 5 minututxo balima dira ere, telefonoz galdetuko dizugu, estrenioa zemoz joan dan, eta horrela utziko dugu argituta zertzen hau. Bai, Olatz? Misterioarekin jarraitzen dut. Bai, ze misteriosa. Olatz, horal zaude? Bai, hemen hau. Ez zait jo entzun. Nik proposamena bota dizut. Bai, hartu dut gombita eta plazerra hundiz gainera. Zareko izleen zainago, abertze noiz nola, nahi duten jakitea gauzak, baina ni bai, egun horretan, hor txengonetzeekin berriketan. Tango giroan, bagoaz, Olatz Beobide, mila esker. Muxo handi bat. Asko. Zue, beste bat, aio. Agur.